Maia eta Marti, lehen atala Maia eta Marti. Bi lagun dira. Marti eta Maia, Maia eta Marti. Elgar ezagutu dute liseoko urteetan. Denbora batez, lanarengatik, bakoitza bere aldetik ibili da. Orain, Baionan bizi dira biak. Askotan juntatzen dira paseatzeko, musika entzutera joateko, filmak irensteko. Ez dira maitaleak, adiskide minak baizik. Martik Maiaren deia igurikatzen du edo Maia agertzen da Martiren etxean abisatu gabe. Bagoaz miarritzerat zigor artistaren erakusketa ikustera? Itxoin, autobuseko harpidek harta bilatzen dut eta banator, erantzuten dio Martik, mahai gaineko bere paperak desordenatuki nahasiz. Maia beha dagokio, aurpegi alai batekin. Marti eta Maiaren artean baiezkoa gailentzen da. Baikorrak direla eganen dugu. Egun hartan, Miarritzeko kasinoaren atarian aurkitu direnean, sekula ez bezalako etxipenak jo ditu. Zigorren erakusketa handia, bezperan bukatu dela dio sarrerako ateko mezuak. Maia, Kontxo, ez dituzu berriak bururaino irakurtzen? Barkatu, Marti, egote absolbo, zer eginen dugu orain? Miarritzen gaudenez gero, goazen txokolate baten edaterat, oktopus ostatuko terrazarat itsasoari begira. Itsasoaren hurbiltasunak alabaina, etxipenak oro ezabatzen ditu.